Baldakizu egun bakar batean zenbat pentsamendu izaten ditugun etorkizunari lotuta. Egunero 6.000 dira izan ohi ditugun pentsamenduak eta hauetatik 20% etorkizunari lotutakoak dira. Beraz, gerora begira saioan etorkizunari erreparatuko diogu elkarrekin. Ni Aritz Lazaro Bazter naiz eta asteazkenero hemen izango nauzue 1:30 zuzenean. Eguerdi on denoi. Gero eta gehiago pentsatzen dugu etorkizunaren inguruan eta heldu beharra dago gai honi. Horretarako gaurko saioan lehenik eta behin minimalismoaren inguruan arituko gara egungo joeren atalean. Jarraian gazten etorkizunari erreparatuko diogu etxebizitzaren eta jubilazioaren inguruko egoera aztertuz. Gainera horretarako bi gonbidatu paregabe izango ditut nirekin. Eta azkenik kezka orokor batzuei helduko diogu, osasun mentalaren gaiari hain zuzen ere. Izan ere, geroz eta gazte gehiagok izan ohi dituzte antsietatea edota depresioa bezalako gaixotasun mentalak. Gogoratu gerora begira saioan ikus entzuleok, hau da zuek, paper garrantzitsu bat izango duzuela. Eta horretarako Ainara Urbizu dugu errealizazio gelatik. Ainara, konta iguzu? Bai Aritz, hala da, ikus entzuleok aukera izango duzute zuen iritziak emateko eta gaur sumarioan esan duzun bezala etxebizitza jorratuko dugu. Orduan zuen etxebizitzarekiko zailtasunak, kezkak edo pixka bat zuen bizimodua azaldu beharko duzute bideo edo audio batean. Bai, hala da, baina zein da hain garrantzitsua den telefono zenbaki hau? Begira Aritz, gurekin kontaktatzeko hemengo telefonoari bideo bat edo audio bat bidali beharko duzute aipatu duan moduan. 676-33-6534. Berriro errepikatuko dut badazpada 676-33-6534. Ni adi-adi egongo naiz telefonoari, baina eroan lanean jarraitu behar dut Aritz, orain arte. Badakizue, gehiago luzatu gabe hasi egingo gara, izan ere aipatu dudan moduan minimalismoaren inguruan arituko gara eta horretarako Egoi Amabizka kolaboratzailea dut nirekin astero gai ezberdinak jorratuko ditugunak. Kaixo Egoi, zer ekarri diguzu gaur? Bueno, lehenik eta behin zelan Aritz, ondo? Oso ondo eta zu? Ni oso ongi, hemen lehenengo aldiz zuen platoan. Aizu, dena den, lehenengo aldiz etorri naizona eta zerbait antzeman dut. Zelako eremu minimalista, planoa eta sinplea duguna hau, ez? Bai, zuzendariak erabaki zuen egungo minimalismorantz jotzea eta halaxe egin dute. Polita geratu da, ezta? Bueno, ez duk esango nik. Lasai, ez da zuen platoko joera bakarrik. Gizarteak oroar minimalismorantz asko egin du azken urte hauetan. Begira, alderatu dezagun. Hau da, duela 70 urteko sardezka bat. Ikusten duzun bezala, bere forma, bere irudi eta bere proportzio politak ditu. Honakoa, ostera, gaur egungo etxetresna bada. Honakoa goiara bat da, baina begira zeinen simplea eta funtzionala den, besterik gabe erabil dezagun. Egia esan ez dakit zein nahiago dudan, gaur egungoa nahiko simple, xamarra iruditzen zait. Nire amonak beste goiara hori bezalako bat zeukan eta aspaldi ez nuela halakorik ikusten. Bueno, zenbait etxetan iraganeko etxetresnak ere oraindik mantendu egiten dira. Hala ere, minimalismoa etxetresnetatik haratago askotan antzeman dezakegu, besteak beste kale, auzo eta arkitekturan. Horretarako Donostian izan gara, eta Izaskun Larzabal arkitektuari elkarrizketa egin diogu. Ikustezagun zer dioen erreportaian. Ea ba. Gaur egun, zarata, kolore eta irudi ugari ditugu. Publizitatea eta mugimendua edonondik datortzkigu. Horren aurrean, bada lasaitasuna promesten digun korronte bat, minimalismoa hain zuzen ere. Minimal terminoa 1975ean erabili zen lehenengo aldiz. Eta era berean, gutxiago gehiago dela zioen Miles van der Rohe arkitektoak. Gaur egunera ekarriz ostera, gutxiago gehiago alda edo kontsumoaren beste produktu bat. Korrontoenen inguruan gehiago jakiteko asmoz, Izaskun Larzabal arkitektoari elkarrizketa egingo diogu. Ea zer dioen? Minimalismoa batez ere da sinpletasuna, lerro oso garbiak, erabili adornorik ez,
kolore oso neutroak, batez ere txuria eta grisa, argia bilatu, eta dena esango genuke teksturarik ere ez, adornorik ez, eta espazioak oso irekiak, garbia. Esango zenuke asko aldatu dela minimalismoaren joera eta gaur egun gehiago erabiltzen dela? Bai, nabarmen modan jarri da. Nik jarriko izote adibide bat kontrakoa. Bilboko Guggenheim Museoa da bere kontrarioa, esango genuke, ez? Da maximalismoa. Eta begira ze arrakasta izan zuen, ez? Esango genuke, orain modan jarri da minimalismoa okarrikan, baina izan da pixka bat hemengo kulturak, occidentaleko kulturak pixka bat kopiatu du japoniar munduko sentidua, eta pixka bat nordikoak ere pixka bat hori erresago erabili dute, normalki erabili dute, eta orain pasatzen dena gauz guztiak moda bat jartzen eta mundu guztia berdina, ez? Azalduko zen iguke zer den zebra efektua? Zebra efektua etxe bizitzari lotuta dago, azkeneko esango genuke 15 urteetan modelo bat jarri zen martxan, dela linea horizontalak txuriak eta dia prefabrikatuak, ere bai daka zer ikusirik sistema konstruktiboarekin eta kosteekin, eta gero gainean beste linea bat leihoak eta dena da horizontala, linea txuria beltza, leihoak eta bar. Eta hori ere azkenean promotorek, gehien bat etxe bizitzako promotorek hartu dute sistema kopi, eta momentu honetan sortzen duguna da paisaje, hiri paisaje, ere bai monotematikoa, monokromatikoa, hori fabrikatzen duenak zenbat eta gehiago saltzen dituen merkeago egiten du. Ez? Orduan, hori modan jarri danez, hori ere egin du industriakin jo lagundu eta daka industrializatugoa eta azkenean merkegoa. Interesgarria Izaskunen hitzak japoniar kultura, modak eta zebra efektua aipatu ditu besteak beste. Halaxe da, bai, azken finean ez, Izaskunek ondo dioen bezala, gure etxeak, kaleak eta auzoak iraganaren eta gure gizarteak izandako bilakaeraren lekuko zuzenak dira, ez Aritz? Bai, hala da. Orain ikus dezagun erreportajearen bigarren zatia. Ea ba. Ezaugarriak nabariak dira, eta berdinak izaten dira estilo minimalista jorratzen duten eraikin guztietan. Lehenik eta behin ez dago beharrezkoa ez den apaingarririk. Horretaz gain, koloreak leunak izaten dira, gamba txuriak, grisak edota urdinak. Horretaz gain, gehienetan material naturalak erabiltzen dira, besteak beste, harri naturala, beira edo zura. Azkenik, espazioak garbiak dira eta proportzioak perfektuak alde guztietatik. Minimalismoaren onuren aldetik orduan, neutraltasuna goraipatuko zenuke? Bai, neutralitatea argiaren balioare bai, askotan bere simplizitatea ez da txarra zeren gauz guztiak ez dira egin behar ere oso esango genuke bereziak, bai, neutralitatea netzako bai, eta gauza ona asko ditu, bakarrikan dena, ariketa guztietan erabiltzea, bai, askotan ez daka sentidurik. Uste duzu etorkizunera begira ere joerak horrela jarraituko duela? Bueno, beti gaude gauz guztiak mugimenduan aldaketan eta hola behar du ere. Desberdina da egitea etxe bizitza partikular bat, entzun behar diozu jabeari, ere bai lagundu behar diozu, modak ere kentzen. Osea, moda hau oain dago, baino etxe onak daude ere bai, orain dela 30 urte, orain dela 100 urte. Beste eraikinetan, adibidez, liburutegi bat egin behar baldin baduzu, logikoa da minimalismoaren kontzeptuak liburutegi batera sartzea, zen argia, oso neutroa, zeren gero liburu asko daude, gauza asko daude barruan. Kontzeptu neutroak erresa aguantatzen dizu. Nik uste gauz guztia bezala behar dira. Kontzeptuak ezagutu, kontzeptuak ondo erabili eta zure proiektuak ze behar ditu kontzeptuak ekarri. Lehenagoko arkitekturaren ezaugarriak aztertzeko Donostiako Ensantxera etorri gara. Besteak beste, hemen ditugun kaleko etxeak 1924 urtean eraikiak izan ziren. Lehengo eraikinean ikusi ez dugun bezala, honakoek beste ezaugarri asko dituzte minimalismotik aldentzen direnak.
Aztertzen baldin badugu, balkoien azpian bestelako detaile batzuk aurki ditzakegu, eta hauek eraikinari izaera propioa ematen diote. Asko dira pentsatzen dutenak minimalismoak gure kaleak eta espazioak deshumanizatu dituela. Espazio eta kale garbiagoak ditugu, baina norentzako izan dira diseinatuak espazio horiek? Pertsonentzako eta pertsonen bizipenentzako edo marka estetiko baten alde? Ikusi ahal izan dugunez, minimalismoa uste baino presenteago dago gure gaur egungo arkitekturan. Baina erreportaje honetan zehar ikusitakoarekin ez baldin bazaizue aski, eman ezazue buelta bat zuen hiri eta auzoetatik. Akaso bertan aurkituko dituzuen irudiak ez dira guk erakutsitakoengandik horren ezberdinak izango. Eskerrik asko Egoi, gaurko azalpenengatik hurrengo astean ikusiko dugu elkar Joeren atalean. Horixe da, datorren astean beste horren beste ekarriko dizutaritz. Ederki. Guk bitartean minimalismotik gazten etorkizunera egingo dugu salto zehazki gizarte segurantzara. Izan ere honen inguruko hainbat datu bildu ditugu. Lehenengo grafiko honetan ikus dezakegun bezala gizarte segurantzan afiliatuen kopurua nabarmen handitu da. Egia esan momentu historiko batean gaude inoiz baino kotizatzaile gehiagorekin. Kontuan izan Mariano Rajoy presidentzian zegoenean 20 milioi afiliatuekin amesten zuela, eta gaur egun 21 milioi pertsona baino gehiago daude alta emanda. Bigarren grafikoan aldiz, adin piramideak erakusten du gero eta gehiago bizi garela eta ondorioz gero eta zerga gehiago, pentsio gehiago barkatu ordaindu behar direla, eta gainera epe luzera. Horrek azaltzen du pentsioetan egin den gastua azken urteotan etengabe handitu izana. Izatez, urte gutxitan 4.000 milioi euro baino gehiago hazi da pentsio gastua. Beraz, gaiari heltzeko, Eneriz Diaz elkarrizketatuko dugu gizarte segurantzaren inguruan asko ikertu duen gaztea. Baina hau guztia iragarkien ostean izango da, beraz, ez zaitezte inora joan. Sofia, ez dakit agon bateako den. Lasai, bai. Pilpikian dena guztien guztoko da. Venga, guazen. Horregatik pilpilean saioa, azaroaren 19an, arratsaldeko 5etan, zuzenean gaztendako bideratutako elkarrizketa, erreportaje eta bestelako gaiak jorratuko dituen saioa. YouTubeen, zuzenean. Ez galdu! Duela 50 urte hil zen Francisco Franco, baina haren itzalak oraindik gure gizartearen hainbat ertzetan antzeman daitezke. Zer gertatu da garaiko oroitzapen haiekin? Gaurkotasuna ulertu zein gizarte aztertu nahi baduzu, errealitatearen atzean dagoena kontatuko duzu. Mugagaben gaurko gizartearen erronkak jorratuko ditugu. Politikatik kulturara eta historiatik etorkizunera. Gonbidatu bereziak, ikuspegi gazteak eta gaur egungo gaiak zure hizkuntzan. Ostegunero goizeko 10:00 hemen zure telebistan. Azaroaren 20 programari hasiera emango diogu. Egun horretan, klima aldaketaren inguruko gaia jorratuko dugu eta asteetan zehar aldatzen joango da. Etengabe doa mundua eta gu ere bai. Ostegunean ikusiko dugu.
hementxe jarraitzen dugu zuzenean, Eneriz Diaz dut nire alboan, enpresa kudeaketan graduatua eta gizarte segurantzaren inguruan hainbat lan egin dituen gaztea. Eguerdion, Eneriz? Eguerdion. Lehenik eta behin, jakin dugu zure gradu amaierako lana gizarte segurantzaren inguruan egin zenuela. Zergatik erabaki zenuen honen inguruan egitea eta zer ikertu zenuen bertan? Egia esan gizarte segurantzak betidanik kezkan hauen gai bat da, eta horregatik grala egiteko 4 edo 6 hilabete emango nituen gai bati buruz sakontzen, eta aukera parega izan zen gizarte segurantzari buruzko informazio gehiago jasotzeko. Laburra azalduz pixka bat, zer da gizarte segurantza? Gizarte segurantza estatuaren erakunde publikoa da, ongizate estatua bermatzen duena, eta bere helburu nagusia pertsonek beraien bizitzen zehar jaso edo paira ditzaketen arriskuen artean, hau da, ekonomikoak edo sozialen aurrean babesa ematea. Eta arrisko horiek zor daitezke hainbat egoratan, adibidez, gaixotasun egoratan, pentsio jaso behar dituzten egoeratan, eta pentsio horiek bidaltzeko gizarte segurantzak behar du finantza sistema sendo bat. Horregatik, finantza sistema hori sendotzeko oinarria solidaritatea da. Hau da, gaur egungo kotizatzaileek haien kotizazioekin ordaintzen dituzte gaur egungo pentsiodunen pentsioak. Ados. Gazten gan pixka bat ikuspuntua jarriz, zein dira gaur egun gazte segurantzak dituen erronka nagusia gazten ikuspuntutik? Begira, gizarte segurantzak erronka handiak ditu, gehienak egiturazkoak dira. Alde batetik badago erronka demografikoak, ze gero eta biztanleri gehiago adinekoa da, gainera jaiotza murrizten dijoa, eta bizi itxaropena luzatu egiten da. 3 faktore horiek eragiten dute biztanlearen zahartzera, eta horrek zuzenan eragiten du pentsiodunen kopurua azkar igotzea eta kotizatzaileen kopurua erritmo berean ez haztea. Gainera badaude erronka ekonomiko batzuk, adibidez, gizarte segurantzak gaur egun defizit kroniko batean murruta dago, bere diru sarrerak ez dira gai gastu guztiak estaltzeko, eta horregatik bere ondare garbian negatiboak ditu justu horiek. Gero, badago beste gauza bat, erreserba funtsa dena, pentsioen itxulapikoa bezala ezagutzen dena, eta bertara bideratzen dira gizarte segurantza bere superabite urteetan sobratzen diren dirua. Horregatik oso garrantzitsua da erreserba funtsa, ze defizit egoratan, adibidez gaur egun gauden egoratan, hartzen dira funtsak itxulapikotik bere pentsio kontributiboak ordaintzen jarraitzeko. Ados, orain saio honetako erredaktoreak kalera atera dira jendearen iritzia jasotzera. Ikus dezagun zer dioten gazte edota ezain gazteek. Ni jubilatzea espero du 25 urteekin. Berdina, 75 urteekin edo pixka gutxiago ezakit. Nik espero dut 70 urterekin más o menos jubilatu ahal izatea. 56 urteerekin. Ni jubilatzea espero dut 75 urte ingururekin. Gero eta asko zailagoa dela, ikusten ari naiz, ez da nire gurasoek bezala 40 urte lanean nahiko dela, baina daukatela koltsoi bat bezala, baizik eta nik uste dut guk gazteokin behar dugula gure koltsoi bat aparte. Gero eta zailagoa da jubilatzea, ze gero eta beranduago jubilatzen dira. Gu jubilatu ginen 63 urterekin. Nabaritzen dut, adibidez ditut irakasle batzuk kesatzen direna jubilazioa lehen asko zere lehenago zela eta orain nik uste dut hau igoko dela eta ez dela jaitsiko. Zailago dela, gero eta lan gutxiago dagoelako. Baina orain zailagoa da ikusten du. Baina, orain ere egin ondoren 38 urte edo nik uste jendea jubilatzen dela, Txarrago. Pixkanaka urte gehiago gaude lan egiten. Egian ezingo gaitezela jubilatu edo pentsio oso txikiak, orduan nik uste dut apostu egin behar dela non renta minimo horiek igotzera eta baita ere jubilazio horiek, minimo horiek altuagoak izatera, batez ere nola ipintzen ari den gaur egungo bizitza.
Bueno, ikusi dugu batzuk pentsatzen dutela ezin izango direla jubilatu, edota egungo gizarte segurantzaren sistema jasangaitza dela epe luzera. Ze iritzi duzu guzti honengan? Egia ezan gazteen kezka ulertzen dut, kezka handia da. Ikusi dugu egoera ekonomikoa, egoera demografikoa ez da honena, baina hala ere ez dut uste gaztek ez direnik jubiletuko. Gizarte segurantza bere historian zehar gaitasuna erakutsi du egoera berriei edo erronka berriei aurre egiteko erreformen bidez. Horregatik nik uste dut sistema edo pentsio sistema bat egongo dela, baina moldatuta. Adibidez, hala daiteke erretiratzeko adina, kalkuluak. Baita ere zor daitezke pizgarri publiko edo pribatu berriak. Baina ez dut uste pentsiore gabeko etorkizun baten aurrean gaudela, baizik eta aurrean duguna aldaketa sakonak, behin-behinekoak eta epe luzera bideratuak behar dituen sistema bat. Ados, ea hala den, askotan badago gizartean joera moduko bat zergak ez ordaintzeko, adibidez beza edota gizarte segurantzaren kuotak. Honek nola eragiten dio gizarte segurantzari eta gizarteari oro har? Gizarte segurantzaren diru sarrerak beza adibidez, kotizazioak dira, horregatik hoie jeisten badira, diru sarrerak gutxiak dira, oso minimoak, eta ez dituzte gastuak estaltzen. Hori jeisten bada, gastuak ez dute estaleko inoiz. Beraz, bideratu behar dira beste sarrera mota batzuk jeisteko eta beste batzuk igotzeko. Oreka hori lortzeko. Zure ustez instituzioek ondo kudeatzen dute edo oraindik badago zer hobetu? Ez nuke izango instituzioek kudeaketa guztiz egokia egin dutenik. Orain dela gutxi hainbat erreforma bideratu dira, baina nik uste dut gizarte segurantzak arazo estrukturalak erakusten zituen orain dela urte asko, defizit estruktural adibidez, baina neurri sakonenak eta bideregarrienak ez ziren gara izartu. Gainera horri lotu behar zaio erreformen koherentzia falta. 2011ko eta 2013ko erreformek zuten helburu gastua jaistea eta horrekin sistemaren iraunkortasuna bermatzea. Erretiratzeko adina atzeratu zuten eta gero pentsioa kalkulatzeko adina, edo urteak handitu zituzten. Eta gero, 21 eta 23ko erreformen norabideak guztiz kontrako hartu zuten. Gastua handituz eta pentsioen nahikotasuna bermatuz. Ados, eta gai honen inguruan mito edo gezurren bat nabarmenduko zenuke jendeak oraindik sinesten duena? Nik esango nuke jendeak uste duela orain egoera ona dela, ze ikusten dute mekanismo batzuk informazio dezitzuratu bat bidaltzen dutela eta haiek sinesten dute ez dutelako informazio gehiago bilatu. Adibidez, MEI-rekin, Mekanismo de Equidad Intergeneracional. Horrek orain erreserba funtsa edo erreserba funtsara bideratzen ditu kotizazio berri batzuk eta horregatik pentsatzen dute jendea gizarte segurantzaren egoera ona dela, baina guztiz kontrakoa. Interesgarria. Amaitzeko zein izan litezke konponbide posibleak gaur egungo egoerari buelta emateko? Gaur egungo egoerari buelta emateko konponbideak bi norabidetik etor daitezke, alde batetik ekonomikotik eta bestetik demografikotik. Ekonomikokin hasteko, gastuari erreparatuz, berrikusi behar den elementu bat da pentsioen berrikuspen sistema. Hau da, 2021ko erreformak ezarri zituen edo zuzenki lotu zuen pentsioen berrikuspena KPI-ra, hau da, inflaziora. Horrek suposatzen du gastoa gero eta handiago izatea. Eta nik proposatzen dut beste faktore batzuk kontuan hartza ala nola bizitzaropena. Adibidez, Suediak egiten du hori, eta horrek suposatzen du bizitzaropena handitzen bada, hau da, jendeak hartzen bada, gero eta urtez gehiago kobratuko du pentsio hori, eta horregaitik berrikuspen tasa hori jaisten da. Eta gero, baita ere oso interesgarria da erretiro aktiboa. Erretiro aktiboa sustatzeko desincentiboak malgutu behar dira. Adibidez, erretiro partzialetan derrigorrezkoa da osoa izango balitz bezala kotizatzea. Eta adibidez, zuk jaso ezakezu pentsio bat eta zure bururako lan egin, baina soldata ezin du gainditu lanbideen arteko soldata minimoa. Hau da, mugatzen dute erretiro aktibo hori.
Begira, eskerrik asko Eneritz hona etortzeagatik eta zure ikuspuntua partekatzeagatik. Etxeko gogorarazi nahi dizuet, ondorengo telefono zenbaki honetara zuen bideoa zein audioak bidaltzeko aukera duzuela. Beraz gogoratu telefono zenbakia 666 33 65 34 dela. 666 33 65 34. Orain etxe bizitzaren inguruan arituko gara, baina gai honen inguruan hobeto kokatzeko saio honetako erredaktoreek bideo bat prestatu dute hainbat datu interesgarriekin. Ikus dezagun. Argi dago gero eta zailagoa dela etxe bizitza duin eta arrazoizko bat lortzea. Izan ere, etxeen prezioek gorakada nabarmena jasan dute azken aldian. Gainera, gai honek zuzenean jotzen ditu gazteak independizatzea ezinezkoa dirudielako orain. Dena den, prekarizazio honek adintarte desberdinak ukitzen ditu gazteak ez ezik, etxe bizitza bat erosi edo alokatu nahi duten pertsona guztiek arazoak aurki ditzazketelako. Gainera, hurbilagotik begiratzen badugu, egoerak horrela jarraituko duela ondoriozta daiteke. Jakina da etxe bizitzaren prezioak gora egin duela azken urteetan zehar. Pasaden mendeko datuak aintzat hartuz, batez beste etxe bizitza berriak duela 26 urte baino 629 garestiagoak dira. Kontuan izan beharra dago, periodo berdineko kontsumo prezioen indizearen laukoitza suposatzen duela horrek. Euskal Herrira etorriz, Donostia estatuko 3. preziorik altuena duen hirigunea da. Idealista portalean begiratu azkar bat emanez, ezinezkoa da Gipuzkoako hiriburuan 1.000 eurotik beherako alokairuak aurkitzea. Honek ageriko krisi bat sortu du. Eusko Jaurlaritzaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan emantzipaziorako batez besteko adina 29,8 urtekoa da. Europan baino 4 urte altuagoa. Eustatek egindako galdeketa baten arabera, 18 eta 29 urte arteko gazteen 76%ak independizatu nahiko luke, baino gazteriak bizituen egoera ekonomikoak ez du hori ahalbidetzen. Zer ote dago horren guztiaren atzean? Entzun ditugu datuak eta egia esan ez dira nolanahikoak, gaztek gero eta zailtasun handiagoak dituzte etxe bizitza duin bat lortzeko, bai erosketan eta baita ere alokairuan. 76%ak independizatu nahi du, baina askorentzat zoritxarrez amets urrun bat da. Etxe bizitzaren gaiaren inguruan aritzeko, aurkez dezagun urrengo gonbidatua, Arabako gazteriaren ordezkaria Julu Elotmani, eguardion. Kaixo, Julu. Arazo teknikoak ari gara izaten, ez zaitut entzuten. Kaixo, Julu. Kaixo. Profesioz gazte borrokaren dinamizazioan jarduten duzu, eta egoera hau oso gertutik ezagutzen duzu, ezta? Bai. Eta, Julu, zu independizatuta altzaude? Bai, sorte honez, bai, aurten 23 urterekin lortu dut independizatzea, ez naiz bakarrik bizi, independizatzea lagun batekin. Eta uste duzu gazte guztien eskura dagoela hau gaur egun? Ez, zoritzarrez konfirmatu dezake, ez dagoela gazteria guztiaren esku independizatzeko aukerarik. Eta esango zenuke arazoak okerrera egin duela azken urteotan, eta hala bada zergatik? Nik egia esango nuke baiet. Besterik ez dugu egin behar, begiratu gure ondora, eta ikusi zelan bizitzaren garestitzeak gora egiten ari duen, eta bizitzaren garestitzearekin batera, etxe bizitza ez da salbu gelditzen, nire ustez, gure gurasoak baino asko zokerrago bizitzera kondenatuta gaude edo kondenatu gaituzte, eta hori bada, zera botatzen baldin badugu, eta ikusten baldin badugu, zenolako aukerak ziren lehen edo aukera zirenak eta eskubide zirenak gaur egun imposible bilakatu direla. Esango nuke azken urteetan nabaria izan dela eta azken urteetan bereziki jende pilo bat mobilizatzen hasi dela, eta bizitza eskubidearen alde, eta honen zergatia hasieran aipatu da berdina. Niretzat bizitzaren garestitzeak gora egin ahala, etxe bizitza eskuratzeko arazo gehiago izango ditugu. Dena den, uste dut ere,
aipatu behar dela gazteria ementipatzeko edo independizatzeko aukera eskaintza oso murriztua dela. Osa, hor egon badira, no? Laguntza berezi batzuk, baina laguntza horietara ere iristeko, irismen falta dago. Osa, jende askok ezin izango dituelako kumplitu behar diren baldintzak, eta orduan horrek ez ere ez du albidetzen. Eta niretzat bereziki hortik enfokatuko nuke, gero fresan, bizitza turistikoetaz, funts putretaz, eta horrelako beste milaka mantra erreal egon badaudela. Ados, eta amaitzeko Julu, nola irauliko zenuke egungo egoera hau? Egia esan, uste dut ezinbestekoak izango direla politika publikoetan benetako ardurak hartzea. Uste dut egoera honi buelta emateko ezinbestekoa izango dela, bai Eusko Jaurlaritzak, bai gobernuan egon daitezkenek, badutela asko egiteko eta badira politika publikoak, alokairu sozialak, badira etxebizitza duinak, eta bada bereziki, aldatuko nuke guztiz gaur egun dagoena, berri bat sortzera bidean, eta berri hori gazte guztion neurrian egongo dena. Eta ez baldintza zehatz batzuk beteko dituen gazteria kapa oso murriztu batera begira bakarrik. Mila esker Julu, oso interesgarria diozuna, gustura, aritu naiz. Mila eskertu egon bidatzea gatik. Aurreratu dizuegu saioan zehar telefono zenbaki bat dugula. Horretarako Ainara Urbizu dugu errealizazio gelan. Ainara, konta iguzu, bideo asko iritsi aldira. Begirari, telefona sutan daukagu, hainbat bideo desberdinak bidali gute gure ikusentzule maiteak, eta gauza da nahiko interesgarriak aipatzen dituela. Hori bai, aukeraketa bat egin izan behar dugu, baina zuen bideoak ez badiratera, ez kezkatu, badakizute astero, gai desberdinak jorratzen ditugula. Eta listo, ikusiko dugu, ze esaten dute gure ikusentzuleak. Ikus ditzagun. Kaixo, Aroa Intxausti naiz, eta anitan ere familien kasun 18 urtez alokadeu etxe txiki bat kanpen baten, eta aurten euneko 120 soigue alokairun prezisue. Dano joni berzen dugu. Hau etzat iruditzen prezisun igoera bat, etxe gaitze bat baizik, zeon jende asko hor bizizan urte osun zier, eta egun batetik bestea etxe IP eraudie. Euskal Herrixen aurten bakarrik euneko 12 iso da alokairun prezisue. Eta adibide bat jartzeko, zerbeza baten prezisue berdin isoko balitz, 3 egongo ginen zerbeza bakar bat ordaintzen. Horrek ze pentsa mateu. Ezkerrak etxe bizitzie eskubide badan. Kaixo, Juni naiz Gasteizkoa, baina orain Bilbon bizi naiz bertan ikasten dudalako. Hasieran alokairu duin bat aurkitza oso zaila izan zen, baina asko eta asko bilatu ondoren nahiko ondo dagoen etxe bat topatu dut. Noski beste 3 pertsonekin konpartituta. Gaur egungo etxebizitzaren egoera oso txarra da. Nire kasuan, gaur egun ikasketak egiten ari naiz. Eta ez dut viable ikusten ikasketak eta lanak batera eramatera. Beraz, 24-25 urtera arte naiz hasiko lan egiten. Hau da, etxebizitza duin bat izateko urte asko pasa behar dira, 28, 29, 30 urtera arte. Hau da, ez da justua. Arabako mendialdeako 20 urteko gazte bat naiz, urte batzuk barru independizatu nahi duena, eta etxebizitzaren prezioek egoera erabat eragozten didate. Gaur egun etxebizitzaren prezioa oso garestia dago, eta gainera Iruñako Aldezarrean pisu turistiko asko egin dituzte, eta honek gentrifikazioa ekarri du. Gainera, geroz eta zailago ikusten dut gaur egungo errealitatean gazteok independizatzea. Mila esker testigantzak bidaltzeagatik oso interesgarria zuen ikuspuntu zein bizipenak jasotzea. Etxe bizitzaren arazotik osasun mentalera egingo dugu salto. Horretarako Estizantz del Campo dugu online bidez Gasteizko Gazte Informazio bulegoko arduraduna. Kaixo Esti, zer moduz? Ez dietzaitu entzuten, zu Gasteizen zaude informazio bulegoan, gazte asko hurbiltzen altzaizkizu. Hogeita lauan, iaz, hurbildu zitzaizkigun 4.500 gazte,
eta guztira 13.100 kontsulta egin zituzten. Ederki, elkarrizketarekin hasi baino lehen, hainbat datu aipatuko ditugu izan ere, etorkizunari begiratzeko garrantzitsua da orain arteko datuei erreparatzea. Osasunaren mundu erakundearen arabera, gaur egun mundu osoan 1.000 milioi pertsona baino gehiago bizi dira gaixotasun mental batekin. Ohikoenak antsietatea edota depresioa dira. Europa mailan herrialde askok hobetu dituzte osasun mentalaren planak, baina oraindik osasun aurrekontuaren 2% baino ez da bideratzen arlo honetara. Eta datu hau ez da aldatu 2017tik. Euskal Herrian gaixotasun mentala duten 3 pertsonatik bakarrak jasotzen du tratamentua eta 12% baino gutxiagok modu egoki batean. Naiz eta azken urteetan suizidio kopuruak bera egin, oraindik ere 4.000 heriotza inguru, suizidio inguru daude urtean Espainian, hau da egunero 11 pertsona. Eta munduan aurten 900.000 suizidio baino gehiago izan dira. Datu hauek ikusita argi dago osasun mentala gure gizartearen erronka garrantzitsuenetako bat dela. Orain bai esti, gazte asko hurbiltzen altzaizkizu osasun mentalaren inguruan galdezka? Zehazki osasun mentalaren inguruan ez dira asko etortzen gazte informazio bulegora, zeren badugu aholkularitza psikologiko bat beste toki batean kokatuta eta askotan aradoa zuzenean hitzordua eskatzera. Ez dakitenek zerbitzu hori existitzen dela, bai geurera datozela. Eta zein da zure lana gazte informazio bulego honetan? Zuk esan bezala, bulegoko koordinatzailea naiz, orduan gure lana koordinatzea da nire lana, pertsonala, aurrekontua, zerbitzuak, eta gure lana, nirea eta beste lankidena berez, da gaztei interesatzen zaizkizuen gai horietako informazioa bilatzea, antolatzea, eta gero zuen eskura ipintzea. Gai nagusiak, jorratzen ditugun gai nagusiak izaten dira aisialdia, gazteenen artean, etxe bizitza, lana, eta voluntariotza ere. Eta nora bideratzen dituzue laguntza bila doazen gazte hauek? Gaia zein izan toki batera edo bestera. Adibidez, orain osasun mentalari eutsita, oroar geurera datozenak esan bezala dira benetan ez dakitenak oso ondo nora jo, ez? Eta gehien bat ez datoz gazteak zuzenean, baizik eta haien lagunak, arazoa duenaren laguna edo gurasoak kezkatuta daudelako bere egoerarekin, ez? Orduan, normalean bideratzen ditugu aholkularitza psikologikora, bertan eskaintzen dugun doako zerbitzua baita, eta bestalde, askotan egiten diguten galdera gai honekin erlazionatuta da, nora jo dezaketen lagunak egitera. Talde bat izatera, ez? Batzuetan bakarrik sentitzen dira, eta orduan aisialdiko jardueretara bideratzen ditugu, edo aisialdi taldeetara. Hortze errazagoa da igual. Talde gure programetan badira jarduera puntualak eta aisialdi taldeetan errazagoa da talde bat egitea eta lagunak egitea nola baitez. Eta zu esti larrituta zaude gazten osasun mentalaren inguruan, gorakada bat egon alda? Larrituta horren besteako ez nuke esango, baino kezkatuta bai. Gorakada egon da, pandemiatik ona asko nabaritu izan da batez ere, oro argizartean, baino batez ere gazteengan. Eta adibidez gure aholkularitza psikologikoan handitu behar izan dugu ordutegia, eta bestetik egin behar izan ditugu laguntza taldeak edo, ez? Banan arreta emateko aukerarik etzegoen ez, gure bi psikologoekin, egin dena ere izan da taldeak sortu
ongizate emozionalaren inguruan eta osasun mentalaren inguruan aritzeko, ez? Adibidez, zuk esan bezala, antsietatea eta depresioa dira gehien gertatzen diren patologiak, edo? Eta arazo hori bera dutenen taldeak egin dira eta amankomunean landu izan dira. Eta nolako etorkizuna ikusten duzu egoera honen aurrean? Bueno, nik uste dut etorkizuna ez dela txarra, ez? Batez ere handitzen ari da arreta psikologikoan, baina nik uste asko ere badela sentsibilizazioa. Orain jendiak ez du horren gaizki ikusten psikologoarenera joatea. Lehen pentsatzen genuen psikologoaren era zijoana, ez? Nolabait ero zegoela, eta orain onartuagoa dago. Ba, espero dugu hobetzea, mila esker Esti zure ekarpenengatik eta ondo izan. Berdin, beste baten arte. Hori da, osasun mentalaren gaia mantenduz proposamen bat dakarkizuegu. Horretarako, astero bezala Nerea Kuia kolaboratzailea dugu hemen, eta gainera Nerea gaurko proposamena ez da makala, ezta? Izan ere, hainbeste kezkekin erreza da gure osasun mentala baztertzea eta behar ez bezala zaintzea. Bai. Gaur proposatzen dizuedan ariketa behar nahi egin deitzen da. Nola esan duzu, Nerea, behar nahi egin? Bai, horretarako boligrafo eta paper bat beharko dugu. Zuk badaukazu zurea? Bai, nik prest ditut, ez dakit ikusentzuleok hala izango alditu zuen etxean. Oso ondo, nik ere badaukan nire ekarri dut gaur. Ederki. Lehendabizi, pertsona perfektu batek dituen ezaugarrietan pentsatu behar dugu. Zuk nola irudikatzen duzu pertsona perfektu hori? Ba, ze galdera ona. Ba, agian kirolaria, umila, lagun ona eta puntuala. Nik uste haue direla nire pertsona perfektu horren ezaugarriak. Ados, imaginatu gu garela pertsona perfektu hau apuntatutako ezaugarriekin. Orain, pentsatu behar dugu, ea ezaugarri horiek guretzat nahi ditugu. Presio asko sorrarazten digu, ezta? Edo, benetan nahi ditugu guretzat, edo bakarrik esan digutelako nahi ditugu. Ba, nire ustez egia da, agian puntuala izatea ez dela hain garrantzitsua. Baina kirolari izatea bai. Kirola asko gustatzen zait, mendira joatea, gimnasiora edota korrika egitea. Korrika egitea gustatzen zaizu? Bai, hala da. Ba, korrika batean azalduko dizut pixkat nola doan ariketa hau, bai? Ea ba. Ezaugarri batzuk gugan izango nahi ditugu eta besteak egokitu beharko ditugu. Beraz, esaldi labur batean idatziko ditugu, behar nahi egin estrukturarekin. Adibidez, hau egin behar dudala esaten didate, baina ni nahiago dut hau egitea. Eta horretarako, ura egin dezaket. Egin. Ariketa hau ondo dator gure inguruko presioei buruz hausnartzeko eta zurrumurruka ditugun arazo horiek gorpuzteko eta nondik datozen ikusteko. Ba, mila esker Nerea, ariketa ederrau proposatzeagatik, beraz ikus entzuleok honekin guztiarekin iritsi gara Gerora Begira saioaren amaierara. Baina badakizue badaude etorkizunari begira gai gehiago, eta horiei helduko diegu datorren astean. Populazio hazkundearen gaia izango dugu hizpide besteak beste. Beraz, hurrengo asteazkenean 1:30 zuzenean. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta gogoratu, etorkizuna ez da etortzen, eraiki egiten da, zaindu eta ondo izan.